Herriko talde jolastu dut eta handik hasi nintzen. 18 urte izan arte jogatu nunik, pixka iso ere bai, gero Gasteiz joan nintzen ikastea. Eta han ikasten nahi nintzen bitartean, Aurrera Bitoriako umeen talde batekin, infantien talde bate eraman nun, baita jogatzen nuna baita, pixkat gazte denborako lan guzti hartzeko itxurakin. Eta gero handik Azpeitira lagun honak ean, han bigarren bezala egon nintzen beste 3 urtetan, handik gero Realen sartu nintzen, 2 urte infantilekin egin, eta gero beste hurrengo guztak eskasen egin. Bai, azkenen ardura. Azkenen suposatzen dut gauza dela ardura gehiago izatea. Etxeko jokalarik ezagutzen ditut, beste inguruko lan taldea ondo ezagutzen dut, gainera oso gustora nago tokatu zaidan edo egutu zaigun edo gauden lan taldearekin. Beraz, azkenen ardura honekin gogoz eta hasteko ilusioz. Urtereko helburu guztiek gu bezalako talde batentzako antzeko izaten dira, ez dute ezberdintasun handik izaten. Saiatuko gara taldeako maila ahalik eta ondina izaten, ahalik eta hobena izaten, hortarako exigentzie ahalik eta ondina egiten saiatuko gara. Eta gero lehen taldeak behar izan ez gero momentu batean jokalari bat maila emateko moduan egoteko lana ez, helburuarekin. Eta gero asteburu dagoen ariren kontra ahalik eta maila altuena eta honena egiten. Hortxe da azkenen helburua. Profesionalmente jokalari gehienak hemen bizi dira. Hala ere batzu badaude ikasketak egiten jarraitzen dutenak, gehienak esango nukenik, bat edo beste kenduta, gehienak ikasketak egiten dituzte, baina bai berez profesionaltasuna beste talde bat bezala balitu zela, hau da aldatzen da bakarra da, formazioko talde bat gehala, bigarren behin bainan gaudela, eta gazteak gehala, baina profesionalki suposatzen du oza berbera. Hala egokitu zaigu eta egia esan aldertatik gustora eta egia dena da, momentu honetan Realak apustu garbi bat indula Arrobin bide hortan, bai jokalarikin, bai entrenatzaileekin, azkenen apustu hori nolabait erantzuna ematen dio. Konpetitzen gabiltzen danok dugu hartxo bat nun gero eta hobetu nahi deun, gero eta gehiago konpetitu nahi deun, orduan hortxe ez, eta Realak apustu garbi egin du, eta eskertzekoa da, guri tokatu zaigu momentu honetan egotea, eta eskertzekoa da batez ere, Realak egin duen apustu hori, eta egia dena da, jokalari nirekin egin duen apustu berbera entrenatzaile egitea, bere zentzue badakala, orduan momentu ona behintzat. Badirudi momentu honetan, etorkizuna bai da, jarraitzeko moduko zerbait izan daitekela. Baina, garbi ukita, azkenen beti esaten bezala, emaitze kondizionatzen dut dana, emaitze hori dana. Oain momentuz bakit non nauen, zen nahi deten, talde honek aldeten gehiena esprimitu nahi dut, talde honetan aldenak gehiena ikasi nahi dut, ezi, hazi eta hori danak nik beraikin batera egin nahi dut. Hortik aurrea, ikusiko da.